Gaurko egunean salmentak eta zen moduz joaten dira? Hemen izaten da, nik uste egunik importantena. Oso goizene jartzen hasi gehaneko puestok, zeitu jende hasi da, eta oso ondo, ordizikoa ikeragarri horra izan da. Atzo arratsaldekoa bezalako albiste gainera pentsatzen du salmentetan ere laguntzen dutela, ez da? Laguntzen du, asko laguntzen du horrek. Horretu du daipe, ia ez dautzen gaitu, baina ondio premio hartzen segitze zio bate kalte egiten hori bentajako dena. Erakusteko basarriko produktuak berezia diala eta hurbiltzeko jende, kaleko jendeari. Konsumitu izen basarriko produktuak. Zergaitik, kaleko jendeak ez badu produktuak erostean guk izin dugu bizi. Eta ez bakarri disfruta hori inguru gehirua bat ezaitzen du hori, eta orduan gutxienez eskatzen duguna da gure produktuak konsumitzea. Beti olako lekutara etxeko sagarrik fruta igonen ekartzen da. Eta manan trapua pasata, abrilua teata, etxeko honena, eta bueno, hori da, urteroko martxa. Claro, ez duentzako eskapatzen izango da, eta olako periodak, olako hemen sari bat irabaztea. Bueno, igual hasiera batien bai, baina guain ja gehiago begiratzen ditu, furgoneta harin jutea etxea, salmentai begiratzen dio gehiago. Hori da garrantzitsuena. José Luis Odriozola Lechuri, Eta ez da oso polita zen, ondo peduta zen, itxura politiek, hermosua, baina bere lotek batzuk behar eta zirrizkat, hola kriza batzuk eta, bueno, orduan esperantza gutxi behituz zen. Ez da ondo zabitzen, gobeaz da. Zalfia Carrero, Someretoya Carrero, Carpo, Bana, Sofía Carrero, Villar, Sofía Carrero, Iruna, Carrero, Gutzako iluz egiten digu, azkenen, hemengo hierrin ja 20 urte emazkigu Carrefour Euskal Herrian 28 urte eta, jake 20 urte honea jau ginela, urte hortan baita gazta egosi gendun, eta iluz egiten zikun behize honea hemen parte hartzea, suerte duki dugu,